Kaixo egun on. Abesti honen inguruan hainbeste gauza esan daitezke. Ertz askotatik azter daiteke. Baina isildu egingo naiz eta esango dudan bakarra hauxe da. Hasieratik nuela argi kanaleko bideo baten egongo zela oilo ipurdia jartzen didan abesti hau. Ez badituzu kaskoak eskura, eman pauseri eta joan zaitez haien bila. Bai? Beno, abestia entzun eta 4 minutu barru bueltan gara, letra gazteleraz azaltzeko. Zuekin, Mikel Urdangarain. Badira, 3 aste. Iskin honetatik idazten dizut, azken aldian bestela. Egia da bai sasoi honetan, hotza egiten duela. Neska gazte bat ezagutu dut, 3 aste badirela. Esango nuke bere begiek erraz zorgindu nautela. Neska gazte bat ezagutu dut, 3 aste badirela. Esango nuke bere begiek erraz zorgindu nautela. Azken bidaia hau ez duzu izan, etxe ondotik ihesa. Nigandik urrun aurkitu arren, hara itzultzeko ametsa. Zuekin beti oroitzen bainaiz, ahaztu naizenik ez pentsa. Sentimenduak esaten baina, ez da hain gauza erraza. Zuekin beti oroitzen bainaiz, ahaztu naizenik ez pentsa. Sentimenduak esaten baina, ez da hain gauza erraza. Orain goizean goizik hartzen dut mendebalderako trena. Harrizko zoru ahaztuetan, biderik eta zaharrena. Bizitzak sari erakusten du, badena eta ez dena. Inoiz latzartu banindu ere, gaur goxo hartu nauena. Bizitzak sarri erakusten du, badena eta ez dena. Inoiz latzartu banindu ere, gaur gozo hartu nauena. Lantzean baina egun luzetan, bihotza egoten da triste. Agindutako promesa hura ezin kunplidu nezake. Loriak udan kantatzen baitut, inoiz gutxitan ez uste. Letrak ez ditut oraindik ahaztu, akordatzen haiz hainbeste. Loriak udan kantatzen baitut, inoiz gutxitan ez uste. Letrak ez ditut oraindik ahaztu, akordatzen haiz hainbeste. Eskerrik asko. Mila esker. Eskerrik asko. Iskin hontatik idazten dizut. Iskin ez eskina. Iskin hau ez da eskina. Iskin honetatik, desde esta esquina. Idatzi es escribir. Idazten dut, escribo. Idazten dizut, te escribo, a ti. Así que iskin honetatik idazten dizut, te escribo desde esta esquina. Azken aldian bezala. Azken es último. Aldi es vez. Azken aldian, en la última vez. Bezala quiere decir como. Azken aldian bezala, como la última vez. O como en la última vez. Egia da bai sasoi honetan. Egia es verdad. Egia da es verdad. Bai, sí. Sasoi quiere decir época. Sasoi hau, esta época. Sasoi honetan, en esta época. Egia da bai sasoi honetan, es verdad sí, en esta época, hotza egiten duela. Hotza es frío. Hotza egiten du, hace frío. Hotza egiten zuen, hacía frío. Hotza egiten duela, que hace frío. Así quedaría como hotza egiten duela, que hace frío. Neska gazte bat ezagutu dut. Neska quiere decir chica. Gazte es joven. Bat quiere decir uno o una. Ezagutu es el verbo conocer. Ezagutu dut, he conocido. Neska gazte bat ezagutu dut, he conocido una chica joven. Neska gazte bat ezagutu nuen, conocí una chica joven. Neska gazte bat ezagutuko dut, conoceré una chica joven. Hiru aste badirela. Hiru es tres. Aste, semana. Hiru aste, tres semanas. Hiru aste dira, son tres semanas. Hiru aste badirela, ya son tres semanas. Esango nuke bere begiek. Esan es decir. Esango nuke diría. Bere quiere decir su. Begi es ojo. Bere begiek, sus ojos. Esango nuke bere begiek, diría que sus ojos, erraz zorgindu nautela. Erraz quiere decir fácilmente. Sorgin es bruja. Zorgindu, embrujar. Erraz zorgindu nautela, que me han embrujado fácilmente. Erraz zorgindu naute, me han embrujado fácilmente. Erraz zorgindu nautela, que me han embrujado fácilmente. Azken bidai hau ez duzu izan. Azken quiere decir último. Bidai, viaje. Hau quiere decir este. Así que azken bidai hau, este último viaje. Ez duzu izan. Ez quiere decir no. Ez duzu, no has tenido. Izan quiere decir ser. Ez duzu izan, no ha sido para ti o no ha sido. Habría otra forma de decirlo. Azken bidai hau ez da izan. Que sería, este último viaje no ha sido. Pero si queremos decir que para ti no ha sido, decimos, azken bidai hau ez duzu izan. Este último viaje no ha sido para ti. Etxe ondotik ihesa. Etxe es casa. Etxe ondotik, cerca de casa. Ihesa es escapada. Así que etxe ondotik ihesa, una escapada cerca de casa. Nigandik urrun aurkitu arren, ni es yo. Nigandik, de mí. Urrun quiere decir lejos. Aurkitu es encontrar. Arren, aunque. Nigandik urrun aurkitu arren, aunque te encuentres lejos de mí, hara itzultzeko ametsa. Hona quiere decir aquí. Horra, ahí. Hara, allí. Así que, hara sería allí. Itzuli es volver. Itzultzeko, para volver. Amets es sueño. Hara itzultzeko ametsa, sueñas volver allí. Zuekin beti oroitzen banaiz, zu es tú, zuek vosotros, zuekin con vosotros. Beti quiere decir siempre. Oroitu es acordarse. Ahaztu naizenik ez pentsa. Ahaztu es olvidarse. Ahaztu naiz, me he olvidado. Ahaztu naizenik, que me he olvidado, es no. Pentsa, pensar. Ahaztu naizenik ez pentsa, no penséis que me he olvidado. Sentimendu es sentimiento. Sentimenduak, sentimientos. Esan es decir. Esaten, diciendo. Baina quiere decir pero. Sentimentuak esaten baina, pero... Diciendo sentimientos o hablar de sentimientos, ez da hain gauza erraza. Ez quiere decir no. Ez da, no es. Hain, tanto. Gauza, cosa. Erreza, hemos dicho que es fácil. Así que ez da hain gauza erraza, no es cosa tan fácil o directamente no es tan fácil. Repetimos, sentimentuak esaten baina, pero hablar de sentimientos ez da hain gauza erraza, no es tan fácil. Orain es ahora. Goizean, en la mañana. Goiz quiere decir mañana, así que goizean, en la mañana. Hartu es coger. Hartzen dut, cojo. Hartzen nuen, cogía. Hartuko dut, cogeré. Mendebalderako trena. Mendebalde es oeste. Mendebalderako al oeste. Trena, el tren. Así que mendebalderako trena, el tren hacia el oeste. Harrizko zoru ahaztuetan. Harri es piedra. Harrizko de piedra. Zoru quiere decir suelo. Ahaztu es olvidar. Ahaztuetan, en los olvidados. Así que harrizko zoru ahaztuetan, en suelos de piedra olvidados. Biderik eta zaharrena. Biderik eta zaharrena o neskarik eta politena. Neskarik eta politena quiere decir la chica más bonita. Biderik eta zaharrena, el camino más antiguo. Así que no estamos diciendo ahí bidea eta zaharra, camino y viejo, sino que biderik eta zaharrena, el camino más viejo o más antiguo. Bizitzak sarri erakusten du, bizitza es vida, bizitzak la vida. Sarri, asiduamente, a menudo. Erakutsi es enseñar, erakusten du, enseña. Bizitzak sarri erakusten du, la vida enseña asiduamente, badena eta ez dena. Da quiere decir es. Dena lo que es. Badena lo que sí es. Eta y ez no. Ez da no es. Entonces, badena eta ez dena lo que es y lo que no es. Inoiz latz hartu banindu ere, inoiz alguna vez latz difícil o duro, hartu, coger, latz hartu ninduen, me cogió duramente a mí, inoiz latz hartu banindu, si me cogió alguna vez duramente, ere, también. Inoiz latz hartu banindu ere, podremos decir, aunque alguna vez fue dura conmigo, la vida fue dura conmigo, gaur gozo hartu nauena. Gaur es hoy, gozo dulcemente, o dulce. Hartu es coger. Gaur gozo hartu nau, hoy me ha cogido dulcemente o hoy me recibe dulcemente. Gaur gozo hartu nauena, hace referencia ese nauena a la vida. Hoy me recibe dulcemente la vida. Lantzean baina, egun luzeetan, lantzean quiere decir de vez en cuando. Baina, pero. Así que lantzean baina, pero de vez en cuando, egun día, egun luze, día largo. Egun luzeak, días largos. Egun luzeetan, en días largos. Así que lantzean baina, egun luzeetan, de vez en cuando en días largos, bihotza egoten da triste. Bihotz hemos dicho que es corazón. Bihotza, el corazón. Egon quiere decir estar. Egoten da, está. Egoten zen, estaba. Egongo da, estará. Egon zen, estuvo. Bihotza egoten da, el corazón suele estar triste. Triste. Bihotza egoten da triste, el corazón suele estar triste. Agindutako promesa hura, agindu es mandar, agindutako la que se mandó, promesa, promesa, hura, aquella, agindutako promesa hura, aquella promesa hecha o pedida o mandada, ezin kunplidu nezake. Ezin quiere decir que no se puede. Kunplidu, cumplir. Ezin kunplidu nezake, no pude cumplir. Loriak udan es el nombre de una canción, que quiere decir flores en el verano. Kantatzen baitut, kantatu es cantar, kantatzen dut, yo canto. Kantatzen baitut, porque canto. Loriak udan kantatzen baitut, porque canto loriak udan. Inoiz gutxitan ez uste. Inoiz quiere decir nunca o pocas veces. Gutxi quiere decir poco, gutxitan pocas veces. Ez uste, no creas. Inoiz gutxitan, si lo veis junto, quiere decir pocas veces. Inoiz gutxitan ez uste, no creas que pocas veces. Letrak ez ditut oraindik ahaztu. Letrak quiere decir letras. Letrak ez ditut oraindik ahaztu, no me he olvidado de las letras. Oraindik quiere decir todavía. Ahaztu quiere decir olvidar. Ez ditut oraindik ahaztu, todavía no me he olvidado. Ez dut oraindik ahaztu, todavía no lo he olvidado. Letrak ez ditut oraindik ahaztu, todavía no me he olvidado de las letras. Akordatzen naiz hainbeste. Me acuerdo tanto. Akordatzen naiz, me acuerdo. Hainbeste, tanto.